Kaixo, Lizarditarrok. Beno, ona etorri naiz, zuen irakaslei horrelako hitzalditxo bat eman diet, ahozkotasunaren eta hizkuntzaren inguruan. Eta komentatu diate, ikasle hori ere, zehoz ere esatea, eta idea labur bat konpartitu nahi nuke zuekin, ez? Iruditzen zait, ni Tolosarra naiz, zuek Zarautz, Getari, aia ingurukoak gehien zuenak, jabetu behar dugula, ze lekutan bizi garen. Euskara indartsu dagoen leku batean bizi gara, gutako askok euskara jaso dugu, besteok kalean entzuten dugu, itanua erabiltzen da, hizkuntza esango nuke mamitsu, aberats eta joria daukagula, eta beti esaten dut, arnasgunetan bizi garenok badaukagula erantzukizun handi bat Euskal Herriko beste gazte eta hiztunekiko. Beste leku askotan, euskara ez dute ez familian jaso, ez dute kalean ila erabiltzen, eta hala ere saiatzen ari dira gure hizkuntza aurrera ateratzen. Beraz, gure erantzukizuna bada, hizkuntza hori erabiltzea. Hemendik kanpo ateratze garenean irradiatzea, hizkuntzarekin jolastea, hizkuntza sortzea, hizkuntza kontsumitzea, hizkuntzarekin gozatzea, eta gure ahalmen hori ahulagoak diren, edo euskara ahulagoa den lekuetara ere pasatzea eta transmititzea. Uste dut, hori egiten balin badugu, hizkuntza eta euskara aurrera ingo dutela hurrengo urte eta hamarkadetan. Baina neurri handi batean, euskerak aurrera ingo balin badugu, eta euskararen biziraupena bermatuko balin badugu, ezinbestekoa da. Gure bezalako arnasgunetan, hizkuntzari eustea, hizkuntza indartzea, hizkuntzaz bizitzea, hizkuntzarekin gozatzea, eta hizkuntza beste lekuetara zabaltzea. Ea lortzen dugun. Ladies, your game.